Hor, lau sindikatua etorri gara ona, salatzeko antza denez, parlamentuan, bai Navarra Suma eta PSN-ek, ba, medikuei bakendu nahi dietela esklusibitatea. Guretzako da zebait oso garrantzitsua eta estrategikoa, zeren honek irikitzen ditu ateak ba, osasun pribatuei ba, negozio egiteko, eta orduan horren kontra gaude eta osasun publikoaren defentsan lan egin behar dugu. Baita ere, argi daukagu medikuen lan baldintzetaz hitz egin behar dugu eta hobetu behar ditugula, baina ez bakarrik medikuena, baizik eta osasunbidean lan egiten duten ba, langile guztie, bai auxiliarrak, administratiboak, zaindariak, erizainak guztienak. Eta hori da horregatik ba, bildu gara, ez pixka bat osasun publikoa ba, defendatzeko. Thank you.